Zintzur irekia, satorlanean Uhaitza ibaiak milaka urtez zizelkatu duen mendiebakia. Horixe da Kakuetako arroila, uraren eta arrokaren urteetako borroka. Aran pasia da arrokan egindako tunela, zintzurrerako atea zabalduko diguna. Parez pare, 3 eta 10 metro arteko zabalera duen bideak, 2 kilometroz egiten du naturaren muinerainoko ibilbidea. Gorantz begiratu ezkero berriz, 350 metroraino zutitzen da Kareharrizko pareta. Goroldioz estalita daude paretak, eta pago eta likenek betetzen dute zintzurraren parajea. Itzalek eta kontraargiek apaintzen dituzte hezetasunaren koloreak. Arroka buruetan 11 espezietako txorien hegaldia ikus daiteke maiz, arrano eta saiek menderatzen duten eremuan. Arrokaren bihotzetik sortzen da bidean topatzen dugun 20 metroko urjauzia. Ikerketa asko egin badira ere, ur mihiaren jatorria ez da oraindik argitu. Mendeak atzera eginda, glaziar edo aintzira handi baten izan lezake sorburua. Berreun metro aurrera eginda, Kakuetako eliza deritzon haitzuloa ageri da. Estalaktita eta estalagmita ikusgarri apaindua. Pareta irregularren atzean 2 aintzira eskutatzen dira. Basajaun eta Lamien bizilekua kondairak dioenaren arabera. Zuberoako parajeetan egan, 2 zintzurren arteko elkargunea topatzen dugu. Olado eta Oladubi ibaiek egindako zartadurak Oltzarteko arroila eratzen dute. Arroila honek badu ezaugarri berezi bat, amildegia zeharkatzen duen egurrezko zubi ikusgarria. 200 metrora, hutsaren gainean kulunkatzen den 60 metroko pasabidea. 1920 urtean basozainei basorako bidea errazte aldera eraiki zuten zubia, pareta zartadura ikusgarri hauetaz gozatzeko aukera ematen diguna.